PFEZ. Tira, hori, pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga, PFEZ zergaren ezaugarriak 4 hauek dira. Lehenengoa, zuzeneko zerga da. Zergaitik, pertsona partikularrek zuzenean ordaintzen dugulako aurretik jaso dugun diruaren arabera. Soldatetatik, alokairuan duzun pisu batetik lortzen duzun dirutik, gure akzioek ematen dituzten irabazietatik adibidez. Bigarrena, proportzionala da. Irabazitako errentaren portzentaje bat kalkulatzen da eta ez kopuru finko bat. Hirugarrena, progresiboa da. Zenbat eta diru sarrera gehiago izan, orduan eta 100 handiagoa ordaindu behar da. Eta laugarrena, Hego Euskal Herrian, Nafarroak, Gipuzkoak, Arabak eta Bizkaiak bere ogasun propioa dute. Eta beraz, guztietan ez du zehazki modu berean funtzionatzen.